Nire irakurtzen dut hori ez. Pilotako dandia esaten dizute. Jende, jakin balu, zeinen formala naizen. Dandia ez. 12 urte egon naiz neska batekin, duela gutxi utzi dela, eta, ez, oso lasaia izan naiz beti. Ez altzara zaharregia YouTubera izateko, gauza askotarako, bai, baina, bueno, YouTubera izateko ez dakit, jendeak esango du, bestela nahi nik baino 4 urte gutxigo eta paperak aldatuko ditugu, bera kamera aurrean eta ni grabatzen. Gogoko duzun YouTuber bat, ba, Ibai Llanos. Gogoko duzun kirol kazetari bat. Ba, asko daude, baina esango nuke Radio Euskadiko Mikel Bilbao, asko gustatzen zait pilota nola kontatzen duen, eta beste kirol batzuetan, ba, adibidez, Dani Garrido, esango dut, Karrusel Deportibokoa, edo Álvaro Benito. Inoizko pilotaririk hoberena, Irujo, zalantzarik gabe. Abel Barrioaren akats bat, oso inpuntuala dela, oso. Euskitzeren esamolden artean gogokoena. Zagit, asko gustatzen zaidan lehen nola esaten zuten Joxean Tolosarekin batera, ongo atxik, hori. Baina, bueno, askotan A2, Jaun Andreok, A2 hori da esanguratsuena, ez? Bai, azkena, bale.